kilometro jendez beterik independentziaren alde, Errepublika Katalana aldarrikatu dute Bartzelonako meridiana hartuta. Kataluniako Asamblea Nazionalak egindako dei honek, besteak beste, Junts pel Sí alderdien plataformak babestu duena, 1.400.000 lagun inguru batu ditu. Horixe, poliziak emandako datua. Iaz baino gutxiago litzateke hori. No volem ni un minut més seguir formant part del regne d'Espanya. No volem... Eta parte hartu dutenen artean, katalanak soilik ez. Beste hainbat erkidetatik joatako jendea batu zaie, festea giroa nagusi zela, independentziaren aldeko aldarria bere egitera. Han batu direnen artean, aipatzekoa da, Euskal Ordezkaritza. Muy emocionante, no puedo hablar. Te ponen la piel de gallina. Vamos a independizarnos, o sea, ya no hay vuelta atrás. Lo siento mucho España, pero es lo que hay. Katzen du, independentziaren alde, eta, bueno, independentzia Euskal Herria, eta Katalunia ere bai, baina, horren momentu honetan, oso importante da la vía catalana. Elixen Zunegi, azkena izatea, baita antolatzaien naia. Antolatzaileena eta hemen gaur arratsaldean bildu diren milaka eta milaka lagunena ere, izan ere kontutan hartu behar da, laugarren urtez segidan atera direla kataluniarrak independentzia eskatzea eta atentzioa ematen du, aurten ere inolako istilurik gabe amaitu dela festa giroan. Asambleako presidenteak hitzaldia egin du bukaeran eta garbi esan ditu hiru gauza. Alde batetik, ez dugu Espainia honetan minutu bat gehi iago jarraitu nahi, independentzia aldarrikatzen duten diputatuek ondoan izango dute gaur kalera atera direnen babesa eta Europak ez dio bizkarra emango Kataluniari. Horixe esan du Jordi Sánchezek. Bostak eta laurdenetarako minutu bat falta zenean jarri da abian gezi horia jendez gainezka zegoen meridiana etorbidean. Korrikalariek eraman dute etorbide iluzionen 5 kilometroetan, eta aldiro jendea koloretako gezitxoak altxatuz joan da, koloretako mosaikoa osatuz. Bi aldiure ekitaldiko lehen lerroan, Raul Rombe bat akarma forkadel, Junts pel Sí autagaitzako kideak beste bat autagairekin batera. Jendearen erantzuna azpimarratu dute biek. Que les coses funcionen, que cada any ens mobilitzem i que cada any som més. Y que simplemente lo que quiere es que se le escuche en España, que se le escuche en el mundo. Euskal Herritik ere joan dira inbat politikari eta EH Bilduko Hasier Arraizek adirazi duenez, independentziaren aldeko indar hori Euskal Herrira ekartzen saiatuko dira. Gu bagara zubi horietako batzuk, beste batzuk egongo dira, pasako dugu indar hori. Seiak aldera hasi da holtza gainean ekitaldi politikoa bertan, antolatzaileek Espainiari eta Europari mezua bidali diete, Espainiari ez dutela bertan jarraitu nahi. No volem ni un minut més seguir formant part del regne d'Espanya. Mehatxurik ez dutela onartuko esan dute. La nostra resposta contra la por, contra l'amenaça, és més democràcia. Eta Europari jakin badakitela, herriak eskatzen duenaren aurrean ez dutela beste alde batera begiratuko. Sabem que Europa no farà mirada al costat. Era berean ziurtzat jo dute gaur kaleak bezala, irailaren 27an hauteskundeak irabaziko dituztela. Eta irtengo diren parlamentariei esan diete tinko usteko, ez dela klaudikaziorik onartuko. Kataluniako Errepublika denen artean egin behar dela azpimarratuz. Eta aurten ere jaigiroan egin dute manifestazio erraldoi hau. Adin guztietako pertsonak ikusi ditugu eta bereziki familiak aurreko urteetan ere bezala. Eta aurten ere disiplina handia erakutsi dute Omnium eta Asambleak prestatu duten koreografia antzeko hori zintzo-zintzo bete dutelako. Mobilizazioa hasi aurretik ere, argazkia ezin falta. Hemos tomado una foto para la prosperidad, para recordar la última diada de Cataluña, aún como parte de España. Egun handia da beraientzat eta horregatik familian etorri dira. Un muy emocionante, te ponen la piel de gallina. Es la més catalana, per celebrar la diada y la independencia. Askori etzaie detallerik falta. Es puesto de acuerdo, llevamos todos los años viniendo. Orain bai, gezi erraldoia dator. Muy emocionante, no puedo hablar. Estic il·lusionat, emocionat. Vamos a independizarnos, o sea,
ya no hay vuelta atrás. Lo siento mucho, España, pero es lo que hay. Meridianaren puntu honetan, Estela dekin batera, ikurriñek hartu dute protagonismoa. 65. zatian gaude, hemen daude, Euskal Herritik etorri diren gehienak, zanpantzar eta guzti etorri dira. Bueltatzen garenean, benetan, Katalunian ematen diren urraza bultzatzeko eta geureak prestatzeko. Momentu honetan oso importante da la vía catalana. Solidaritatea erakustea katalanekin eta, bueno, eta egun pasa ona egiteko. Son poplas agermanats, home! Beste tarte batzuk ere bereziak dira kolektibo bakoitzak bere erreibindikazioa ekarri aldizateko. Homosexualen tartea da hau, beste hau inmigranteena. No, soy francés. Apoyo la independencia de Cataluña. Vicio con España, entiendo que están en contra, pero bueno, la gente está aquí y está intentando liberarse. Zati guztietatik pasatu da Gezi erraldoia eta denek margostu dute kolorez Meridiana.